Kaixo, gaurkun eskulan simple bat ingo dugu, gaina materiala lortzen arron erresa da, komuneko paperan rolloko barreneko kartoia berdugu, kola eta guaizik, ez du beste gehiago bat. Ingo txuguna da, komuneko papera zanpatu, eta hartan neurri berin, bihatz bateko neurrian edo, izango litzake tirak moztia. Adibidez, tira bat. Bideoa ez gehiagi luzatzeko, ja tirak prestatu bekarritu. Adibidez, moztu dugun tira, eta beste 6 erabiliko txugu. Nahi din tira guztiak erabili posible dira. Eta hauekin ingo dugu lore bat. Orduan. Lehenbizi, zati bat hartu. Azpilan, kola pixkat eman. Beste tira bat hartu. Eta bazterrin, itxatxi. Eta hoi, errepikatu, baloria osatu arte. Beste tira bat. Beste kola txantxo bat. Beste tira bat. Beste txantxo bat, beste tira bat, eta azkeneko tira, kartuko jogu, jak. Eta orduan kusten zuten bezala, gehatzen da lore bat. Kola lehortzen utzi eta lore bat. Eta lore honekin, jolastu posile zute, lore bat dino gehiago egiten, osatu posile da, holako zerbait, Eta guk etxugu margotu, bino, klaro, margotu, koloretan nahi bat zute lori gehatzia, lehenbizi rolloa margotzi izango litzake, eta geho tirak moztu eta osatu dugun bezala osatzea. Espero du gustatu izena. Aio!